Zergatia ez dakit baina bai zioa, errespetatzeko da konstituzioa. Ai, oi, ai, konstituzioa, egin behar denaren instituzioa. Zergatia ez dakit baina bai zioa, zergatia ez dakit baina bai zioa, gehienak behar du beren desioa. Ai, oi, ai, beren desioa, butikan berrikuntza eta sesioa. Zergatia ez dakit baina bai zioa, agintariak hori du ofizioa. Ai, oi, ai, du ofizioa, legeginak legea juiza juizioa. Zergatia ez dakit baina bai zioa, demokraziak badu bere prezioa. Zergatia ez dakit baina bai zioa, ai, oi, ai, baina bai zioa, jakingo banua zer desilusioa. Ematen zizkion atalaietan, baina maitasun urruna, dena da lurruna, zu Espainetan. Gaua, zabala eta laua, argizki pata, gogoen zuri. Goian, hilaren argia, zaindari bakarra, gauean zuri. Mendi guztietan gaindi, doa oihu baten oihartzunean. Azken kantu baten hitza, entzun gabekoa behar zenean. Kanta, suari txinparta, biztuko bazaio, kanta neguan. Ura, malkoen modura, zerutik lurrera, datorrenean. Eguno, hau egun ederra, euria ari du, baina ederra da plazetan, putzutik putzura. Saltoka doazen, ero batzu gara. Egunon, hau egun ederra, euria ari du, baina ederra da plazetan, putzutik putzura.
Kaixo eta ongi etorriak Elizondora, hemen gaude Elizondoko Merkatu plazan, Baztanen, eta asteburunetan badakizue 29. Pireneika arrazako lehiaketa ospatuko dela, 3 egunez, hortzila launta eta igandea, gaur launta eguraldi paregabea dugu, plaza zindaz betia dago, aurten 370 bat buru izanen dire bertan, eta nola ez, buru hauen nagusiak, abeltzainak, bai Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoatik etorritakoak, gehientsuenak naparrak, eta espero duguna da gaurko erreportai hau gustokoa izatea. Bagoazi barrenera. Hementxe gaude Juan Cruz Ziriarterekin, bera badakizue, Baztango udalako zinegotzia dugula, nekazaritza eta beltzantza eta mendiko zinegotzia. Eta bueno, Juan Cruz, iritsi da asteburua, eguraldi bikainarekin gaineraz, eta bueno, pixka bat ezagite zer suposatzen du Baztango udalarentzat Feri Pireneiko hau bertan ospatzea. Bueno, egierteko guretako asmentan lana da ondela antolatzen, baina egierteko eguna jatzen dela, konten eta arro hau hemen egotea eta olako hazienda kalidadeko hazienda hemen egotea, eta ikustia jendean nola gozatzen duen hemen egonez eta ikusiz. Gaito baita ere ekonomikoki suposatzen duen bailara guziaren dako, herrietako ostatuek, jatetxeak eta dena, baina gehien bat guztia jendea pozik eta gustora hemengo haziendarekin. Gainaz, gitarau zabala izaten duzue, feria ez da egun bateko feria, asteburu osoko feria, ez dakite zer da bertan ikusten aldena? Gaurtik atzoia torri ziren gehieskuenak, baina gaurtik hasite, gaur dago orai hemen hazienda erakusketa, eta orai hasiko dire hemen behiak erakusten, sailkatzen eta hola juezak eta hor lasoko pilota hortan, hemen kusteko behiak karate eta une sokatik ere bai, hoi egirteko lan bikaina egiten duten ekazarik sokatzen behiak, olako nerbio eta indarrako hazienda. Gero, egun guzien zehar daude hor Jaime Urrutiak harrikan hor artesauak eta ekoizleak, hor daude ere bai, ikusgarria da ere bai. Eta hoi gaurko lanbetako egitarabo hoi den, gutxi gora bera. Eta gero igandean, igandean ere erakusketa hazienda hemen dago, eta ameketan da pintxo daztaketa, aratxe bat, terneraren abarrak ematen dagun aratxe bat erreko da, eta gero banatuko dire pintxoak, gartzengo guraso elkarteak banatuko du. Euro bat ordaindu behar da pintxo bakotxa, eta diruiakin guraso elkarteko endako dela. Eta artesaua goizian zehar hor daude, eta gero eguardi aldera banaketa, sari banaketa, eta gutxi gora bera gitaraua. Presupuesto aldetik egan, presupuesto kozkorra, diru asko behar da olako besta potolo bat antolatzeko, ez? Bai, hau azkenean, hoxe, 35-40.000 euro tarteko aurrekontu edu, udala bezala gupatzen dugu 30.000 eurokoa, eta gero hoxe, patrozinadoreak eta herriko ostatuek eta negozioak eta gauze maten duten dirua publizidadeen truk ere bai, ere eskertzeko da. Eta gero Nafar gobernuko diru laguntza ere maten baitagu, denen artean bizke betetzen dugu aurrekontua, bai. Plaza ikusten dugu espezial dagoela, infrastruktura aldetikan, behar dena ongi prestatua dela, zuen asmoa ez luke gaizki, ezen gaizki izanen, urtero ospatzea feria hemen, zuengatik? Bai, guregatik hemen infrastruktura montatu edu aurten hemen bazterretan dauden burdinok izan da nekazariek eskatzen zutena, gehien bat eskinetan zezenak egoten direla eta hola zerbait struktura gogorxago eta tinko bat patzea, aurten hori izan da pixketin duguna, gero bai, urak eta gauzeia daude lurpetik, struktura montatu edu eta guregatik urtero egitea, aukera balimeda benpingu pres gaude, ez du inongo arazorik, eta uste du nekazari berak ere gustetzen zaiola plaza hau haunitz, zeatik tokia, arbolpean dago hazienda, gero paseiatzeko ondondoan dago bertze plaza, eta ni uste dut nekazari berak ere gustetzen zaiela hau ez. Eta gu udala bezala, gu pres, eta dirua baden biztertean menpin bai.
Osongi Juan Cruz, zorionak zueri ere, iten duzuen lanagatik, eta nola ez ere zuek disfrutatu alduzuen moduan feritaz, mila esker? Bai, zuei ere bai, eta nire eskertu ere bai, Azpinako Naspi elkartea, bertako nekazairin duten saiakera hau aintzinetat hartzatik, eta hoxe Baztango udaletxeko langilei ere hemen sartutu zen orduek eta enpeño dena montatzen. Eta ikusiko gara. Osongi eskerrik asko. Venga, agur. Gurekin Patxi Aranguren dugu, askorentzat aurpegi ezaguna, beti hemen Elizondoko ferian egoten dena, bera Azpina eta Konaspiko idazkaria dugu, eta Patxi, ez dakit pixka bat ikusten ditugu epaileak lanean ari direla, nola sailkatzen da, nola antolatzen dute, azkenean, lehiaketa denez, beraien balorazio egiteko. Bueno, sí, pues mira, ahora los tres jueces, tenemos tres jueces, siempre traemos un número impar, un poco en caso de que entre ellos tengan que discutir algo, pues siempre hay desempate. Ahora están valorando los jueces los machos no sacamos a pista un poco por motivos de seguridad, siempre tienen un poco más riesgo que las hembras y en esta plaza con tanta gente, pues un poco por evitar eso. Entonces los machos los juzgan en pista. Los jueces están viendo ahora todos los machos que hay en las distintas secciones, van puntuando, van valorando y a la tarde nos dirán un poco cuáles son los ejemplares que tienen los premios. Y luego en lo que son las hembras, hacia las 11 vamos a empezar el desfile por ahí, que el desfile es verdad que tiene un carácter didáctico de cara al público para que la gente entienda el por qué se valoran unas vacas, por qué se premian unas frente a otras y los jueces valoran mucho mejor todos los animales de cada sección por edades juntos, van comparando y darán la explicación pertinente del por qué otorgan a uno el primero, a otro el segundo, a otro el cuarto. Ellos explicarán luego qué características tiene cada animal, la gente puede apreciar, puede entender lo que está viendo y el por qué premian, con lo que se consigue que los jueces hagan mejor el juzgamiento y que sea didáctico de cara a la gente, ¿no? Entonces, a la mañana haremos 5 secciones de hembras, hasta las hembras de 3 a 5 años, y a la tarde haremos las 4 de vacas más viejas. Bueno, pues a la mañana estaremos de 11 a 2 aproximadamente y a la tarde pues de 4 a 8, de 4 y media a 8 y esperemos que con este día tan estupendo pues se haga todo bien. Osongi Patxi, eskerrik asko. Vale, agur. Badakizue horrelako lehiaketetan lan izaiena, beti ere epailei tokatzen zaiela, eta gurekin epailetako bat, Iñaki Alkorta Azpeitiarra, bera beltzaina ere, eta Iñaki hala da ez, ben ikusten zaituztegu 3 epaileak, baina lan gogorra zuena ez? Bai, lana zailedek, hemen beti izatean adeg errepikatzi, baina urti junda, urti torri, geotak anaue preparago etortzek, eta hemen lana gelditzek zaile, bai. Zuek aliketa hoekin nahi duzuela badakigu, eta batzuk betikoa, batzuk kontengatzen de, beste batzuk ezain kontent, baina hala izaten da urterokoa. Hori dek, bai, danak gustu egite hitzeok, baina pixket entendiu berdik, hemen dana hona entendiu berdik, bai abeltzainena eta bai juzgau lana ititogatzeagonara ulertu berdik, ezin dela, danak aurrenego postu da neon da, askotan batzuk pixket besti gaino detalle obio bati, aurrego gelditze ditu, bai. Orain ikusten ari gara nola ari zareten zezenak baloratzen, eta gero bestelakoak plazan ez, pixko bat bueltan. Bai, zezena bizke problematiko ditu plaza ateatzeko, orduan, zezenak hemen lotuta daudela puntuatze eski hau, eta urruzek, plaza ateata, hobeto puntuatze ditu, alkarren ondun ikuste ditu, eta hobeto ite plazan bai. Epaile lanetan hemen zaituztegu 3ak abeltzantzarekin logikoa den bezala lotura duzuenak, zeintzu zarete? Bai, bestidek Felix Jamar eta Javier Riñiguez, eta 3 hartin, adostuko eski hau, eta... Zuretzako estreinaldia Elizondoko plazan lehiaketa honetan, o? Bai, beste urtetan lehen etorri zen hau, neure behiegin etorri zen hau, baina, onja, hola proposauzia ben, da, hola, haure ez lan gustaberri inontzako, baina bat emate egin berdik, eta, aurten olatok gaudek. Eskertzakoa da, azkenean zuere parte hartzea epaile lanetan, zu diozuna epaileak behar dire, eta danak ezezko esango balukete, etzen lehiaketarik izanen. Eskerrik asko eta segi zuen martxa. Bale, eskerrik asko. Mugarri gainetik hankirika, zelantariren begibi, frenteko budari naiz, mendetako hartzuri, jaiotzez lurronetako seme, hemen
patxi dizkidate. Nire aztenik ezer, niretzat ez du nahi. Mugaz gain bidarra itxiroa naiz, honratu naiz nire lurraren jabe naiz. Herri bat, herri txiki bat baina, handi bat zuen eredu. Ametsak amets dira, ta biziri gaude gu. Bizirik erago. Gurekin Álvaro Garde dugu, badakizue bera, abeltzain gaztea eta antolatzaile lanetan buru-belarri ibili dena. Eta bueno, Álvaro, ja iritsi da asteburua, hemen gaude guztio gozatzen, zuek ere landalan. Pixko bat jendea jakiteko, bihar igandearekin izanen da lehiaketaren kasuan ze atal lehiatzen dire. Bueno, kasu honetan dene dakizuen bezala behin eta berriz aipatu dugu. Sailak dire 12. Zezenetan 3 sail eta urruixetan berriz 9. Eta hoietan sail bakoitzan sarituko dire lehenengo bortzo berenak. Eta sari aldetikan zenbateko sariak dire? Sari aldetik lehenbiziko sari da 80 euro eta trofeoa, bigarna sari 70 euro eta trofeoa, eta hirugarna barkatu 50 euro eta trofeoa. Eta gero azkeneko biek, laugarna eta bortzgarna dire trofeo bat maten dena. Trofeoak joare batzuk dire ez? Eta bueno, joare pollita bereziak batzuri ja poliki-poliki etxea betetzen hasiko zaiez joare otakein. Bai, baina azkenean abeltzain batei kopa batek ez dio deus bereixi, bai, hor dago baloria eta dena, baina azkenean abeltzain baten dako gariak. Eta gero haunitz garere ibiltzen altozu ondok urtean lehiaketarak hartzeko edo, bueno, ibiltzen dire. Eta abeltzain baten dako nik uste den oroigarrik politen edo baliogarriena. Atzo atxalde gau partean ja hazien da sartu barra zen plazara, ezagit nola joan zen, ongi joan zen azorik gabe, girua ere bazen. Bai, dena arrasongi gantzen, gainera hazien da nahiko goitza hartu zen eta dena normal. Izen ginen saltza pixke bizezenko eskapatu zitezkigun hanbarna, baina bueno, segidan bildu gintuen eta ongi akitu zen gauze. Osongi Álvaro, zuek ere segi zuen martxa, posible zuen enean bazkari eder batein, da, disfrutatu asteburuaz, mila esker. Esker mile zuei eta entzule guziei. Gurekin Fermin Barazabal dugu, bera azpilikuetako abeltzaina eta Fermin bera, bitzi osoa Pireneika arrazarekin lanean, Aspinan lanean eta nola ez, feri honen antolaketa lanetan. Fermin, zuk ere desioan egoten zara, asteburu hau iristeko aurretik lan handia induzue, baina ongi doa dana, ez? Momentu azteko arrondo ongi dira, eta konten, bai. Instanten hasiko da goizean berriz ere desfilea plazan, hasiera batean behar bada desfile hori ez zen egiten, baina konten zaudete gaur egunean ere desfile egiten dela pixka bat hazien da baloratzeko, ez? Bai, hoi arrondo ongi da, denbora da zeiten, baina baitu jauztatzu egiten duela eta, hortan espetzo segidu. Iten ez duena torruekin ez ditan, torratia pixke peligrosoak, horregatik ez duiten, baina berzain behiekin bai, behiak horrak aten dira eta kusten dira, isobeke kusten dira, bai. Hazien da aldetikan zuere noski epaile lanetan ozbait ibilia zara ere, ez? Bai, 10 urtez bilinen, zenpelena eta, bai. Lan zaila dela badakigu, zuk, ferian barne ibiltzen zara, biztazoa ematen, afizio duzuelako zere, zer nolako hazien da urten hemen Elizondon? Gande urte baina iroten behi gutixo da, urtean, hor lago lenguazuela asuntu horren gatek, haunditzek ez zuten tortzen alta. Hazien da, niretako mejoatu du, gande urtetik urtean hazien da obiada, gutio da, baina obiada, bai. Eta jendeak ikusteko eta baloratzeko, espezial dago, ez? Gero suposatzen dute guardi parte hortan beteko dela dena, baina guain momentuan ez da ez hotzik, ibiltzen alda eta disfrutatzen alda, ez? Bai, da tenoriko benak usteko, gero guardi parte ikoltzen jende buskat, gu nahi du jende atortzea, hortan ez da dudik, Antolaketa lanekin, solastiko Juan Cruzekin ere, antolatu xamarra izaten da, ez? Plaza bera ja infrastruktura aldetikan, aixago da, ez? Bai, aixo da, hau denen behar zen berritik, behar da, muniz denbora gehiot, ez, hortan ja, bastante itzinet peda, bai. Horten intu horri izkin betzuk ere badine, burdinezkoak, horten gandan denbora buskero egin ite, baina, elurteko ja, eldunozteko ja horiek ja, ordo da prestatpek, eta, bai, hori da. Zuk ere, disfrutatu egunaz, disfrutatzeko modukoa da, biharko badirudi egualdiak askartzera inen dula, baina, gaurkoari utxi. Diote, ez da, egualdi aldea ino dute, abantateko guela, ez da, aberrite moduko eskarteko du. Gero ere, atzalde asko duen, behar nahi duen egite, baina gu izan daola ateri benpin, bai? Osongi, mila eskerra, beste, arte.
Bai, usi igualmente, bai. Eragozten didate, tailik ezin dut maite. Itzarta eskubideak, ebatxi dizkidate. Gurekin Jon Koldo Bikandi dugu, bera Iurretako abeltzaina, eta bueno, Jon Koldo, hemen ikusten zaitu urtero bezala familiarekin etorri zara, zer moduz, gogotxu edo nola ikusten duzu feria? Bai, oso ondo feria ikusten dut, goizetik goiz etorri gara gu ganaua pizka garbitzera eta, da jentea goizetik ibili da bueltaka, da bueno, eguraldia lagundu du asko, oso eguraldi ona dau, jente pio bat ikusten da, eta bueno, gogotsu etorri gara feriara, ikusiko dugu, aber zer emote oskuen, o zer intentatuko dugu irabaztea premio batzuk, eta bueno, emote oskunagin konformatuko gara eta posik. Aurten, aipatu dute batzuk ere, mingain urdina edo lengua azul eritasuna dela eta erkidegotik beltzainen bat utxe egin duela, ez? Badirudian ez zela derrigorrezkoa txertori ematea, eta txertorik eman ez zuena, ezin izan du azendakarri, ez? Zuen kasuan ongi txertatuak ziren danak. Ez, hori libre izan da nahi duenak egiten zuen lengua azun bakunatu, ez bakunatu. Ni bakunatu zuen, zen ni kanpoko feriatara joeten nahi Salamankara eta da nik ikuilu guztia bakunatu nuen. Eta horregaitik ahal izin dut etorri, batzuk ez doa bakulatu eta ona hemen exigitzen da lengua azul eukitea, eta horregaitik batzuk ezin izin dut etorri. Aurten buru gutxiago, baina esaten dute beste urtetan, baina maila gehiago dela. Maila gehiago ez dakit, ganadero ona falta dira, bai, ez? Ulertzen da, maila, dagoena ganau oso ondo preparatuta dau, ganadero batzuk bai, maila handia deukaneak ez dira etorri, eta hori kontutan ukin behar da. Desfilearena, oen dela urte batzuk desfileatzen egiten, zuek batzuk esu zineten, ziendo beto ikusteko desfilatu bartzela, eta zuentzako askorentzat zorionez, jaga egiten da, ez, desfile hori eta baloratzeko da, ez? Nik ikusten dut hori desfile asko baloratzen duela jenteak oso posik ikusten du plazan ganadua bueltaka dabienean, eta oso ondo ikusten da ganadua. Lotuta ganadua ez da ikusten zelan ibiltzen dan, ez bere garbitasun eta bere pureza, ez, nik ikusten du plazan ganadua asko beto ikusten dela. Instanten desfilea hasiko da, eta zuek ere bauzuelan horre desfileekin aziendakin ibiltzen, prestatu azienda, eta ongi zortea bauzuen, eta bestela ere eskertzeko da bertara horbiltzea, mila esker. Mila esker zueri, venga, eskerrik asko. Son pobres, son honrado, e dono da miña terra. Baztango beste abeltzain bat gurekin, bera Arizkungo abeltzaina, Bibi, Bibi, gaurkoan aziendarik ez duzue ekarri, baina gustora ez, azienda tartin. Tarteka behar da, kusire zenak eta libre bixet egon. Urte askotan ondu zarete, zure anaia zena eta zure aziendarekin, eta desbardin bizitzen da ez, feria, azienda ekarrita edo azienda ekarri gabe? Diferentzia berite bada. Baina ez dela gatzen, ez da gatzen, eta lana hundio egitu gatzeko nuet. Eta, kanpoan gara eta aurten zu gabe. Bestela ze iruditzen azienda ona dago, zer balorazio egiten duzu? Azienda arrontona, giotago bia dago. Oai gutixota bide aurten, lengua zule egiten dira arazoak, baina, ongi de. Izke plaza utxexo, baina aziendatek onak. Aurren gurterako animatzen zareten, eta hemen ikusten zaituztegu Bibiren behi eta zezenak plazan. Eskerrik asko, ondo izi? Zuri bai.
Gurekin Rufino Jaio dugu, bera Jurretako abeltzaina eta urtero Elizondoko plazan ikusten duguna, baina aurten zoritxarrez bera bakarrik ikusten dugu eta ez bere hazin da, tala sortatu da ez, Rufino, bueno, pena bat ez. Bai, hola suertutu da, hori lengua azul dela eta bar, guk ganau bakune bari gaukin dugu, eta horregaitik hemen eskatzen izen da bakunetie eta horregaitik ez dekara etorri honea. Azkenean, erkidegoan horrela izaten da, ez da derrigorrezkoa izaten, eta azkenean burua asko dunak eta beti ere dana gastua da, eta ez baldin bada derrigorrezkoa, erabaki hori hartu zenuten, eta ez du bueltarik guain ez. Bai, hola da. Ematekoen dana izelan hemen behar zaion, horregaitik zertu dugu etorri ezeitea, eman ez da etorri ezeitea. Desberdin bizitzen ari zarete feria, ez? Ez beste lasaitasun batekin, ez? Ez ze sensazio bizitzen dituzue momentuan. Bai, bihar bada gaur etorrega ikustera. Beste egun batzutan, partaide bezala, bihar bada ez duzu ikusten, ez degozu hain beste asti, baina gaur etorrega ikustea, bakarri lasai. Eta lasai ikusita, astia duzue, baloratzeko pixota zein da, zer balorazio egiten duzue? Hori ikusten da, jente gutxi dagoela, horregaitik, arazo horregaitik, baina, zein da, gerut, urtero, hobeto, da kompetentzia gehiago, bai. Zuek ezagit, urrengo feria ezagit zein izaten den, Gernikakoa, edo noiz zein izaten da urrengo lehiaketa parte hartuko zuena? Datorren hastian Gernikan, sortzi egunera, Gernikan daukagu eta, han izango era. Han ez dago lengua azulin exigentziarik eta horretara han izango era. Jurretan horren ikusten da, hazin da ona baduzuela ez, Bikandi ere jurretarra da ez, zu ere, Jaio Jurretakoa eta leku txikile, baina hazin da asko ez, asko eta ona. Bai, badaude hor Jurreta, berriz, hor badaude neko hazin da Pineika korrazakoak, bai, badaude. Osongi, Rufino, disfrutatu eguna, ez da helduen urtean aukera dugun zuen hazin da bertan ikusteko, mila esker? Bale, eskerrik asko zabi, bai. Gurekin Juan Luis Irazola, Maiabiko bizkaitarra, pilotari ohia eta burubelarri haziendakin lanean ibiltzen dena Pirenaik arrazarakien. Juan Luis, zuek hemen zaudete urtero komodunda, kontent, ez? Urtero, beti urtero etortzen gauna eta gustu etortzen gauna. Da Elizondua herri bat, da gustu etortzen gauna. Urtero beti herri baten jarriaren ezkero, oso gustu etortzen gauna. Istantin plazara aterako zatea haziendarekin, eta leheno ere zuek hori eskatzen zenuten, ez? Ezagit, beti ere plazan baloratzeko ongi hazienda zailago zela loturik izan da, eta hazienda pasitu hartzela, ez? Konten ibiltzen zate pasiun zuek ere? Kostata izan da, baina urtero hasieran biai gaztiekin hasi ginen, baina gero biai gaztiek, behiziek danak egite. Da, pistan ikusten da beste ganau bat ikusten da. Hemen lotute ikusi, pistan ikusi, aldea dutxe do, ganau ikusteko. Horrek suposatzen du manejo aldetikan ere, beltzainentzat lan bat estra, denbora gaur ibili beharra, baina aurretekan ere prestatu barra hazienda ibiltzen, ez? Hori, etxien, bakotxak bere ukuluen inbideo, gaztetatik hasi, poliki, ordu asko sartu mida, hori sokan da, ganau erakusteko ordu asko sartu mida. Da, horrek azken ikusten dugu, kostu bat ikusten dugu. Baina, gero eta gehiago hasi da, konkursue parte hartzen da, animale pista eta atzen. Gaurkoan ikuioak edo abeltzainak 14 bat naparrak, 6 bizkaitarrak eta 3 gipuzkoarrak. Bizkaitarren aldetikan ere, batzu faltatu dire, mingain urdinaren ondorio zure kasuan ez da izan, zu txertatu zenituen da arazori gabe. Ben txertatu duten, porque, tokatzen bat nun baiten fokoa da saltzie, inbida, dana bildu, lan asko dugu da. Da, zelan, kampainan, Bizkaitu Diputazio kampainan, berak lehenko kampaini, berak egiten da bueltak goeko ordoin bido, baina izan nik lehenko buelta nahin, holan, astute betiko. Espeintza gaur sariren lortzeko bai ez?
Espiantzik beti etortzen ga, baina ez lortzen be posi juten ga. Hemen etorri jentekin guztu dauteza, kuadraian dauteza, eta guztu dauten ga. Eta premizio gauza politiz zeten da, baina ez daten be, horreitik ez da zarratzen. Eta bestelare, guraldi zoragarri honekin ez, disfrutatzeko modun dauna, ez? Dago egun bat zoragarri, urte batzu tokadiz eurri egin dauena, baina urtean dago egun bat zoragarri dau. Da hona etortzeko gustora. Mila esker eta instanten desfilera bazoazi eta ja sortea bauzuen. Esker asko. Bale, zuei. Lotxazi pristinduta suartean, mingainat mutu daude giltzapean, begiradapean, musu baten artean, oazen desioaren barrutira, laino batean gora urrutira, eman eskua eta elkarri begira, oazen ilargira, maitaleen herrira. Eman eskua eta elkarri begira, oazen urrutira. Gorputzak aske dabe, ilargita izerdita, gogoa daramatza, izarrezko izareta, osameneroare, pasadizutik paradisura. Gorputzak aske dabe, ilargita izerdita, gogoa daramatza, izarrezko izareta, osameneroare, pasadizutik paradisura. Gurekin Miguel Villanueva dugu, burutaingoa eta bera urtero hemen topatzen dugu, abeltzainerik veteranoena, y aquí estás un año más, ¿no, Miguel? No puedes fallar. Hombre, por supuesto que sí, claro. Sí. Y que usted trabaje muchos años, ¿no? Eso es, que te vamos durante muchos años. Sueles venir con el ganado, aquí tenemos tu ganado también, y a decir verdad, eres la persona que con más fuerza mueve el cencerro cuando coges el premio. Eso es de valorar también, ¿no? Estás fuerte todavía. Exactamente. Hago unos sacateos aquí como Dios, sí. Bueno, pues a ver si este año tienes suerte también y a disfrutar de la feria. Eskerrik asko. Sí, wow, merci beaucoup. Bye, agur. Zaitezte denak, gazteak eta zarrenak, direnak eta ez direnak, etorri eta ikusi. Zirkoara gure herria, zirko lilura garria, telebistan agertzen den izarra hundi eta guzi. Paiazo eta trapezista, animalita artista, tximu eta elefante, musika, su eta xuzi. Gure zirku handi hontan, listo gehiegi dagotan, kontoak dira nagusi. El ganado autóctono lo es porque durante siglos se ha adaptado a un territorio determinado. El vacuno autóctono debería comercializarse con una IGP propia, exclusiva de la raza. Habrá que pelear por esa diferenciación. Bueno, a ver, van a tocar con la vara a los jueces las novillas que se tienen que ir a la sirga. Ahora, cuando salgan todas, les damos un fuerte aplauso. Les agradecemos la participación, porque el hecho de que vayan ahora no quiere decir más que hoy han decidido los jueces que hay otras mejores, pero el ganado es excelente.
gaztetxoek eta aurrekin noiz ikusi gabea. Con un fuerte aplauso por vuestra participación y por vuestra preparación. Grandísimos animales, sí señor. Bueno, como veis han dejado 8 animales. Ahora entre estos 8 elegirán los 5 primeros. Las van a mover un poco para verlas caminar. Hay que entender que estos animales están aprendiendo a pasear y aprendiendo a vivir. Ya veis también que hay futuro. Tenemos los ganaderitos jóvenes aquí también. Así. Sakonetik azalera, biziaren borroka. Sakonetik azalera, biziaren borroka. Txalopa txaplaka doa, arrauna korroka. Kaioa bihurtzen da kai, kaia bihurtzen kaio. Kukuak eta harriak, kaizearen aurkaio. Hemen guai 16 milatik guai gehitu hemen sozti. Guai sozietatik sarkatikute bolkenengoak. Eta sozietak hemen gehitu ina plazan, dire Gariko Izazabal, Jose Iñaldea, Ricardo Palacios, Pello, Juan Luis Irazola, Bikandi, Juanjo Urtega eta Carlos eta Laura Oroz. Doain berriz minute beste selekzio bat eta bost denengoak jartzeko. Karrikatik karkarara, karkaratik karrika. Elizteko aitzulotan, mutikoen irrika. Elizteko aitzulotan, mutikoen irrika. Arratxean olatuak, denborari zirrika. Bueno, mientras decide el jurado, recordaros a todos que paralelamente al concurso de Pirenaico hay una exposición de puestos de productores locales del Baztán. Hay venta de quesos, palos y otras cosas que todos podéis visitar en la calle que va hacia la plaza. Bueno, ya parece que el jurado se decide a hacer algún movimiento y van a empezar a colocar las novillas, esperemos que ya clasificadas.
Bueno, parece ser que ya están puestas las novillas según el orden del jurado y les vamos a pasar el micro a ellos para que entre Javier Íñiguez, que es velarrimocha como yo y no sabe euskera, y luego el amigo Iñaki en euskera nos comenten un poco el porqué de esta clasificación. Hola, buenos días a todos. Bueno, primero quería hacer dos apuntes, si me permitís. Saludar a Elizondo y a todos los colaboradores del Valle de Baztán que han colaborado, a la redundancia, a montar este espectáculo. Y por otro lado, felicitar a todos los ganaderos que han participado, que si no por ellos esto hubiese sido imposible. Ya lo ha dicho Pachi antes, pero vamos por la de Carlos, que es una novilla preciosa, muy bien de grupa y de cabeza, y de patas también está bien, una novilla tiene bastante carne, pero a su vez es bonita. Entonces pasamos a la de Ricardo, que es, vamos a decir, más de monte, nos ha parecido, y lo mismo, está bien adornada, lo único un poco más arisca y se le puede ver menos sus cualidades, pero nos ha parecido que es una buena novilla. Pasamos a la de Juan José Iñarrea, que es una novilla un poco más desarrollada, quizás porque en Baztán tienen buenas hierbas y está bien, tiene un cuerpo largo, cabeza alta, que es lo típico de la Pirenaica. Después la de Pello Echeverría, pues una novilla más chaparra, pero también muy bien de grupa, lomo muy amplio, profunda de pecho y sin más, esas cualidades hemos destacado de ella. Y luego la de Juan José Urteaga, pues muy bien preparada, el hombre tiene mimo para los animales y la tiene pues preparada para un primer premio. Entonces la de Juan José es la del primer premio. Bueno, egunon, motxin, bueno, hau bosgarrengo ipini deu, oso biga politia, baina besti laugarrengo dauken hau, pixket tallas da geixugo da. Gero ikuste duna dugarrengo, ondik eta tallan gehiago, biga luzie, ondo ezitakue. Eta bigarrengo daukena oso biga harmonikue, bai ezur eta haragile ondo kombinautekue, eta kolore honekue. Eta lehengue, ni uste lote honetan, bizke garbiak enuna lehengue hau zala, bizke destakatzezunak. Gero, ja bestin hartin, bizke igualdade gehiago zion. Da txalo ero bat aurreneko sarikia eta honek. Bueno, así que nos hacemos un poco de espera. Vamos a saludar a Gurekin abeltzain gazte bat, Laurentx dugu bera, Laurentx txiki, Laurentxen semia, arizkungua, eta bueno, zer moduz doa goiza ongi? Bai, ongi. Garri duzu ezuek hazienda gaur edo? Ez, zu garri. Zer nula, saiarren ikusten ez, hazienda den? Bai. Aitea bezala tratun dola hasizara guendi gazteizko? Bai. Zu rifa saldu eta pixkot hazienda ikusi ez? Ba, hombre. Bai.
Bestela, aitea eta zer zabiltzate gaur gehiago kamioiakin lanin, hazienda garraio no? Bueno, atzo, gaur, ez. Gauria ez, ekarritakoa bertan da eta bihar izan duzu lana berriz? Bai. Bueno, eta gustora? Hombre, gusten behiak eta. Gustatzen zaizu, hauzu afiziondi ere? Ba, más o menos. Más o menos. Bueno, ja, instanten beste, klasifikazio hain dute plazan da joanen gara denak ikustera. Guazen, bale, aio? Aio. Gurekin Pedro Jose Martín, Donestebeko hazienda saltzailea, tratantea, eta, Pedro Jose, hazienda nun zuekan, ez? Azkenean zuen ogibidea hazienda inguruan ibiltzea da, abeltzainak hemen topatzen dire, eta gaur egun apropos ere pixua tratu egiteko, ez? Bai, guretako haziendaren tokia ino amargera, eta abeltzainak ibiltzen tokian, haiekin dugu manera eta forma bizitzekoa, eta egiten dugu tratuk, eta, solasen gara berekin, eta hola da fera, bai. Bestela ze balorazio egiten duzuela feriaz, hazienda ikusten da hazienda badela unitz, feri polita hazienda ona, ez? Guentorrin ez, eta betiko afera premiotan hazienda beti izan da klasifikatua eta franko ona da. Franko ona ez ona, pirenkotan novenak eta arraza bada, eta konseitute pixkat gehiago moldatze izterrak eta gauza kruzetan, mejotute 20 urteuntan franko bai. Normalean ganadu zaleak abeltzainak ekartzen duten hazienda honat, ez da saltzeko izaten, ez? Gehiago da lehiaketarako saltzeko gehiago dute etxean duten hazienda izaten da, ez? Saldu hemen kartzen dutenak ez, porque ibiltzen dira premiotan, pero pagatzen gozo honiz igual ere bai saldu, ez uste hemen diru egiten dudena bakarrik, dire hazienda esposizioneko eta bera saldu itxeti bai, itxeti saltzen dute igual nobilak eta behiak ere bai, berak usten dute behi bat igual saldu behar da, eta saltze dute igual, bakarrik. Ferit premiotan ez dire saltzeko, tortze bantzera kartera honakin igual saldu, bai. Eta ja, urrengoa ezagit, instanten San Miguela gainean dugu, hor ere Iruña alde hortan izaten da feri polit bat, San Miguel feria, hor ere ezagit, saldiena gehiago, eta hor ere ibiltzen zarete, ez? Bai, hor da saldina, eta, ibiltzen gara pixka dut saldia, behorrak, eta, erosten dugu bilotzak, pixka dentik, eta, hor ibiltzen gara ere, bai. Bakarri feria da, diferente, hori da feria saldina, eta hau da dira, espozion bat begorriak, eta, Naparratik eta Ipuzkotik heldu da hazienda da Elizondora, eta premio ederrak dire, eta ikusteko gendia animatzeko, eta, negauziuna fera, bakotxak. Konpatu ez gero jendeak pixka bat jakiteko San Fermin feria eta San Miguel feria, Iruñan, San Ferminetan ibiltzen dena ferian, baute antzekotasun bat edo oso desberdina dire? Ez, bai feria direla bie, bakarri San Fermina da, uniz ondigua, unke urtiuntan nahi dire bajatzen ja fuerte, eta San Migueletan ez dakitzen da, porque dena itxeti saltzen da, eta gero eta gehiago feria horiek, eta demanda fuerte balimada saltzen da itxetik hazienda. Eta orduan feritara ez du eramate, ez dugu olako premia saltzeko ja torzidero estu itxera, hor gero bihorzarrak eta hortako garbitzeko bizkat hemengo hazienda hori astuak eta historio zaten dire ona feria horiek, ponik eta gauzoik eraman eta garbitu bizkat, pero hazienda hola pixka potro honak eta eso ja saltzen da ja general itxeti dena fuerte, bai. Ongi, Pedro Jose, ongi pasa eguna zuk ere eta disfrutatu, eskerrik asko. Vale, zueri, aio, gerarte. Euskal selekzioa nortasunaren deia, gure selekzioa munduari begira. Euskal selekzioa gureak dira, gure selekzioa darenaren isla da. Euskal selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa
Gurekin zaldi bitarra den Garikoitz Nazabal abeltzaina, Pireneikak egin beti dandik lanean, aspalditxotik, eta Garikoitz, zuek ere urtero menzabete ez? Bai, guendik animo jausten zo sobrare eta aurten ere etorri gaitu. Lehen pixo bat, Pireneikako idazkariak esaten zuna, mikrofonotik hori da ez, azkenean saria danak ezin dute eraman, eta baloratzeko eta eskertzeko da jende asko zuek bezala gaur agian sortea baduzue, baina nahiz eta saririk ez eraman, zuen parte hartzea eskertzeko ez, azkenean behar du azin da eta irabazten dutena bakarrik ekarri ezkero etzen feririk izanen. Ez noski, behar du aurrenak gatzeko bestatzeko eroxe gatuko dienak ere. Baina nik usteat, plaza beak ikusten dola ez, lotek ikusita nolako dien, deskartatzen dien animalin mailaren nik usteat altu edala, juezantzako lana handia suposatzen du eta nik usteat arrazan ikuspegitik ona dela. Azken baten, hau da Pirenaiko dauken erakusleio plazak importantena, Elizondoko feria. Eta eukitzen ditu gure kezka ez, lan pila bat ematen du, gauzak oso justu dare, eta batipat etxe aldetik eta manejo aldetik lan asko suposatzen du konkursoko ibilera honek, ganaduk apartatu, prestatu, sokaneak utzi, ez dik ez da jaiotzen, baina, baintzat maila altu ikusten da, eta urtetik urtean ikusten juezantzago lan gehiago, eta seinale hona. Zuk ere ikusten dugu laguntzaia bauzula, eta hemen urbilen izaten duzu eskertzeko da ere, ez? Azkenik, zu bakarrik handa zien da eta moitu behar da eta behar da laguntzaia, eskugiko behar dire. Bakarra da gauza motza, leku guztietan. Eta aitek asko laguntzen dit eta batipa olako zeatan lanetan gehiago. Gaina garbitzek eta hori dana, baina atzetik erain, bakarra motza da. Eta hemen jende gehiena ikusten da, beti laune egin, familia artekoak, eta hemen danak esku bat botatzen. Eskerrik asko Garikoitz, ikusten dugu oraintxe bertan berriz ere atera Ibarra zaretela plazara, eta ea sorte bade, mila esker. Bale, eskerrik asko. Selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri gorri eta berde, du euskal selekzioen alde. Jokoaren posata, armainen zirrara, biak elkartzeko, sentimentu bat bada, herria bihotzean, ahoan euskara. Prudentzio Urkia gurekin, Idiazabal darra, bera abeltzaina, eta urtero ere, ez duzu utxik egiten, eta gaurkoan ere egia esan, gustura guralde honekin ere, ez? Bai, gaur bizka bero manta dago, baina nahiko ona, aurrutik aneuki dugu oso lehor, euri bizkate egin dio, eta gaurko eguna, biharko euri bizkate manda dago, baina gaur bintzen igualdi hona dago euritzeko, bai. Horten prudentzio ezakita animatua zinen hasiera-hasieratik edo, azken momentuan animatu zara? Azken momentuan animatu naiz, lehenekotik hor ganadero batzuk dizintuzela torri, gain urdinean gora beragatikan, eta orduan urten bizka gutxago da dure, eta etorko naizien, da, azkeneko momentuan apuntatu gehiatortzeko. Ikusi zaitu hor ere desfilean, haziendarekin, maila oso altua, ez? Bai, oso altua dago, urtero bizkako horaka juten da, eta, hortzen ganaderoak oso prestauta ekartzen du ganadu da honutza, hemen zerbait lortzeko horala ekarri behar da, eta gogo ez ditu amiste prestatzen, prestatzen ditu pixka, baina, bizteko horromesteineko intentziorik ganadu prestatzeko okeletan, neko justu etortzen dira, eta, neko, ez dugu hortik kanpora gehiago ganadu okeletan gehiago kargatzen guz, normalen. Zuen salmenta edo zuen etekina nola atatzen duzu zuen ikuioan? Behiotatik izaten da txakorra, eta txakorra egiten dugu, gizendu, gehienak gizendu egiten ditu. Bakarren batzu pastero saldu baina, gizendu eta gero karren zirea bukatzen dugu azkenean. Eta biga batzu baldituguna gaurreak uzten ditugu, baita. Etxerako eta saltzeko ere baita. Bestelare eskertzekoa da ez lehen Garikoitzekin Nazabalekin egon duna, solasean, eta hori da, azkenean horren beste ez duzunak azin da prestatzen lehiaketarako, eskertzeko da ekartzea ere, ez pixka bat, bestela betiko lau izango ziren, eta ja feria txikituko zen fuerte. Bai, hori izaten da, orduan jende bat etortzeko, batzuk dute puntan ibiltzeko ganadu prestatzen du urte guztian,
baina azkenean ez duzu hortikan etekenikan. Esan ekona da behiak egon behar do, be postura eduki behar du, korkelak egiz da ona gutxiak girez, mantendu behar da hor erdi maila hortan, da hori egiten duguna. Ba, bueno, ez dakit gaur goizean zenbat tanda geratzen zaizkizun gaindikan, atatzeko, desfilerako? Hemendikan beste 6 gelditzen dira, eta ditu bi tanda bigatan, eta gero hemendikan aurrea ja, ume hartutuko behiak izango dira, hortik atzeatako ditunak. Luzatzen da ez, poliki-poliki azkenen desfilea, sailkapena, eliminatu batzuk, bueno. Hola juten da, goizetik hartzen ditute bosto atal hola, gero bazkaldu eta arratsaldean gelditzen dira, baita egin dute beste lau gelditzen dira, behatzea izaten dira hemetan, eta harrak ez dute etatzen, harrak egiten dute bertan, klasifikatzen dute, bertan lota duen lekuan. Eta biharko unaia lasaiagoa, biharko unaia, bueno, ezin da lotua eta, bueno. Biharria pixka lasaiago, goizean pixka garbikut, txukundu eta hola, pixka etortzen da jendeaz ikusi eta hola, eta gero premio partititola dutenak eguardian, da, bueno, arratsaldean atzea huelta etxealdera. Ba, osongi, Prudentzio, eskerrik asko bertan izateagatik, eta, bueno, ea urte askotan jarraitzen duzuen haziendarekin, da ferira etortzen, mila esker. Hori da, zuei, mila esker. Maite ninduela, beste maitalerik etzuela, bihotzez mundua eman zidan, eguzkiak argia bezala, hainbeste kostatako samina, zindagizun nire naia etzala, larros bati usaiaren pare, Zoki bildu da nire gana, itxaroten ari nintzen dama, aspaldian maite nuen lore, lastanak zenbatuz banan-bana. Gurekin Joseba Otondo dugu, bera Baztango alkatea. Bueno, Joseba, lehen Juan Cruzekin zinegotziarekin ondu gara, baina, bueno, alkatea nola ez, Elizondoko plaza honetara hurbildu zara ere, eta ezagit, ze balorazio egiten duzu, zer suposatzen du, bueno, Elizondo herriarentzat edo Baztanentzat horrako feri bat bertan ospatzeak. Urte batzuk dire, feri hau Baztanen iten dena, eta denek ezagutzen duten bezala hau, Pirinioetar arrazako behien feria da. Pirinioetar behien arrazak Baztanen toki garrantzitsua du. Historikoki hementxeko baserritako behiak Pirinioetar arrazakoak izaten ziren, eta gure eskualdeko baserritan oai ere ala mantentzen diren, naiz eta gero esnetako behiak ere sartu eta bertze arrazetakoak. Landaremuak, eta Baztan landaremua da, nekazaritzearik gabe ez dire ulertzen al. Naiz eta azkeneko hamarkadetako Europako Batasuneko politika merkantilistek, nekazaritza politika komunek, nekazal sektorea guziz gainbera ekarri duten. Guk uste dugu landaremuek nekazaritza behar dutela, eta nekazaritzan tokiko arrazek beren tokia dutela. Beren tokia nolapaitere elementu lehiakor bezala ekonomiaren barnean. Tokiko arrazak ingururat egokitutakoak dira, errendimendu hoberen ematen dutenak, gure paisaiako parte dira, gure kulturako zati ere bai, eta beraz garrantzitsua iruditzen zaigu, Baztan Euskal Herri mailan Pirinioetar arrazako behien agertoki nagusi bat izatea. Eta bueno, eta espero duguna guztio, guk ikusleak, baita ere abeltzainak, urtetan posible denean horrela jarraitzea ere, ez? Azkenean plaza oso ongi prestatua dago ikusten den bezala, eta da nantzat ongi, sosa den bitartea eta posible den bitartean, gobernuak ere esku bat botatzen du nolako feriak antolatzeko, eta jarrai dezala urtetan horrela, ez? Bai, alaxen da bai, horrek erakutsiko luke, hemengo baserritarrek, oino lanean segitzen dutela, arrazak ere segitzen duela, eta pitxanaka denen konpromisoarekin gure baserri munduak aitzinerat egiten duela. Hortarako kontsumitzaileek beren eguneroko erosketetan badute zer egin. Hortan, administrazio publikoak udaletxetatik haratago badute zer egin ere bai, baserritarrei prezio duinak segurtatzeko,
gaur den egunean hor baden industria agroalimentarioan nolabait ere muga batzuk jarri beharko dira, parte guziek dagokien etekin zatia modu duin eta txukun batean eskuratzeko, eta pitxanaka modu hortan lan egin beharko da aurten, ageri da ez, hementxen iratzea denean eratu dugula, jaz hasi ginen hortan pixkat pausu batzuk ematen, eta aurten denean iratzea datu da. Unekin aiztion erraten ginoena ez, tokiko baliabideak ibili behar ditugu, tokiko ekonomia indartu, eta hori da denon erronka, eta ja horrek segitzen duen. Songi Joseba, mila esker eta disfrutatu zuk ere egunaz. Eskerrik asko. Esker mila zuei. Biotzak berarekin arama. Banekien maite ninduela, beste maitalerik etzuela, bihortzez mundua eman zidan, eguzkiak argia bezala, hainbeste kostatako samina, zindagizun nire naia etzala, lagos bati usaiaren pare, gozoki bildu da nire gana, itxaroten ari nintzen dama, aspaldian maite nuen dore, lastanak zenbatuz bana, bihotzak berarekin arama. Ternera de Navarra es una carne que tiene una gran aceptación en nuestro mercado. Tenemos un reconocimiento de casi el 80% de la población navarra. Sí que es una realidad que la crisis nos ha hecho que nuestro producto no es una carne barata, pues que la esté padeciendo. Se estará igual alargando un poco más de la cuenta. Pero bueno, creemos que conforme vayamos recuperando, nuestro pueblo siempre ha sabido valorar y tener en cuenta nuestra calidad y volveremos un poco a volver a recuperar nuestra cuota de mercado. Al día de hoy, Ternera de Navarra cuenta con 530 explotaciones, 188 carnicerías y grandes superficies que comercializan nuestra carne, 18 empresas de distribución, mataderos y logísticos. Y tenemos un alcance al día de hoy de una certificación aproximada de 2.800.000 kilos. La carne de ternera de Navarra, como es conocida, es una carne jugosa, es una carne rica en hierro y en vitaminas, es una carne que tiene multitud de formas de elaboración, desde sus guisados, desde sus chuletas famosas, sus solomillos. Es una carne que consumiéndola con orden es beneficiosa para la salud y es una carne que un 80% de la raza es raza pirenaica, que hoy tenemos aquí una gran muestra precisamente de la evolución de la raza, de la mejora genética que está haciendo Aspina, de sus formas. Es una carne natural que básicamente la tenemos en nuestros valles y en nuestras montañas, que se cría con hierba y con piensos naturales, y yo creo que es una calidad excepcional que no está por debajo de ningún tipo de otra de carne, sino al contrario, yo creo que estamos muy por encima. Bueno, para nosotros estas ferias es algo maravilloso, nos damos a conocer, presentamos a toda la ciudadanía la evolución de nuestro producto, cómo vamos mejorando, la calidad de nuestras vacas, la calidad de nuestras terneras, y para nosotros es una gran promoción, pues porque por lo menos una vez al año recordamos a toda la gente que estamos ahí presentes en nuestras explotaciones, que estamos produciendo una carne de calidad y que una buena muestra de ella es lo que pueden observar hoy aquí. Denborak eginana geroaren maizter iragana joan da ez da kusa. Nik uste dut arrasona, zeren azinda arrontona zen, jendia konten zegoen, jendea unitz hurbildu da,
eta ikusten dugu etorkizuna izaten aldula zindaunek hemen Nafarroan eta bertzek komunitatean ere bai. Orduan alde horretikan konten. Eta nekazariek egin dute izugarrizko lana azindau ekartzeko unata. Erteko da, azkenean bakotsak du bere eskubidea erran nahi duna edo berari itzen zaiona eta alde horretikan errespeto guztia paskin hoiei, bino bertzaletikan erran guk arduraz aigarela lan egiten eta hortan jarraituko dugula eta guk gure lanak jarraituko ditugu beti mai gainean. Buenos días, bienvenidos un año más al 29 concurso subasta nacional de la raza vacuna pirenaica. Bueno, los que estuvisteis ayer por aquí ya visteis que fue una gozada ver desfilar esta maravillosa raza que tenemos, esta autóctona, la nuestra, la vasca, como se llamaba antes. Hay que estar orgullosos contemplando cómo se va trabajando por todos los ganaderos. No olvidemos nunca que los protagonistas sois vosotros, los que trabajáis con ella, la cuidáis, con ello cuidáis el medio rural, nuestros pueblos, que si no, no sé lo que pasaría. Bueno, agradecer en primer lugar al Ayuntamiento de Baztán, que un año más nos ha acogido con tanto cariño, con su buen hacer. Al Gobierno de Navarra, que tenemos aquí a la consejera, por acudir y ayudarnos en la celebración de estos eventos. Y bueno, haciendo un llamamiento a que los ganaderos vengáis por aquí, porque vamos a empezar la entrega de trofeos. Le vamos a pasar la palabra a la señora consejera. Eskerrik asko. Egun on guztioi, eskerrik asko lehendabiziko gonbidatzeagatik, niretako plazerra da hemen egotia, joan den urtean ere izan aukera zuekin egoteko. Eta bakarrikan eskertu nahi dut bai Baztango udala, urteetan apostu egindulakoz horrelako feria bat hemen edukitzeko, eta hori oso importantea da nekazariendako. Eta bertzaldetikan ere patxikerraten zuen bezala, zuek zate protagonistak, zuek izate berreskuratzen azinda, pirenaika, eta gukuain gizarte bezala eta kontsumitzaile bezala jakin behar dugu ere erosten eta eskatzen haragi hau, zeren benetan horrela lortuko dugu benetan jarraitzia eta bihar den bezala bizitzea gure nekazariak. Egunon denei, ongi etorri, ez naiz luzatuko, Kontseileri Andreak erran beharreko gehienak erran baititu, tokiko arrazek duten garrantziari buruz eta tokiko garapena bulkatzeko zer importantzia duten. Aipatu, aurten gure artean Gernikako alkatea ere hemen dugula, Jose Mari Gorroño, Gernikan feria handi bat egiten da, feria hortan ere bai, Pirenaika arrazako buruak egoten dira, eta aurten Baztan eta Gernika artean lotura bat egina izan dugu. Pirenaika arraza eskualerri guzian edaturik egon baitago, eta gisa hortan, beste ospakizun unekin ere bai, gure herri unen arteko harremanak bulkatu nahi izan ditugu. Beraz, haunitz eskertzen dugu, Gernikatik etorri den ordezkaritza. Dena errana da, aipatu ezala, eta bertzeri gabe, sari banaketarekin hasiko gara. Nola nahi ere, eta hasi aitzinean, tokiko garapenari buruz ari garela, nekazaritzak zer garrantzi duen aipatu dugula, aipatu nahiko nuke, jakin badakizuen bezala, zer gatazka dugun Baztanen, eta garbi da, nola baitere, jarduera produktiboek aberastasuna sortze dutela, lurren berkalifikazioak eta proiektu jakin batzuek berriz ekartzen dutena da garapen eredu bat zeinean Baztanen bulkatzen ari zarretena jendea honitzek nekazaritzarekin, landa turismoarekin, komertzio txipiarekin, autonomoekin, modu saretu eta barraiatu batean kaltetzen baiten. Aroztegia zari naiz. Bueno, hoxen erranik esker mila denei eta ongi pastu. Egunon denei eta mil esker honi zuneto zegatik. Hasiko gara sari banaketan, hasiko gara lehenengo atala. Eta lehenengo atala da emeak 8 eta 12 hilabete tartean. Sariak emango du Joseba Otondok, Baztango udaleko alkatea.
Eta lehenengo bosgarren saria, Carlos eta Laura Oroz, Villanueva de Aze, Nafarroakoak. Gazte hola. Laugarren saria, Ricardo Palacios, Laguntzakoa. Hirugarren saria, Juan José Iñardea, Adatzokoa, bastanda da. Txalo handi bat. Bigarren saria, Maianela Vitorini, Zenozkoa, Pello. Eta lehenengo saria, txalo handi batekin, Juan José Urtega, Zestokoa, Gipuzkoa. Bueno, continuamos con la segunda sección de hembras. Hembras de 12 a 18 meses de edad. Va a hacer entrega de estos premios Javier Íñiguez, presidente de Aspina y de Conaspi. Quinto premio para Marianela Vitorini, de Cenoz, Uzama. Cuarto premio, Yonkoldo Vicandi, Iurreta, Vizcaya. Tercer premio, Egoiz Maguregui, Amorebieta, Vizcaya. Segundo premio, Isabel Laurnaga, Arrayoz. Y primer premio y por tanto campeón de esta sección, Gregorio Ilaola Arraiz Orquín. Guain gara, hirugarren ataleta, emiak, 18 eta 24 hilabete tartean, eta saria emango du Florentino Goñi, Baztango zinegotzia. Orduen, bosgarren saria, Isabel Laurnaga, Arraiozkoa. Laugarren saria, Isabel Ibardola, Azoz, Nafarroakoa. Hirugarren saria, Gregorio Iraola, Arraiz Orkingoa. Bigarren saria, Yonkoldo Vicandi, Iurreta, Bizkaia. Eta lehenengo saria eta txapelduna, Leira Mundarain, Orozko, Bizkaita da.
Seguimos con la sección cuarta, hembras de 2 a 3 años. Entregará los premios de esta sección Isabel Elizalde, consejera del Gobierno de Navarra. Quinto premio para Gregorio Iraola de Arraiz Orquín. Mira qué tierno, Gregorio, venga. Ahí, con el futuro por delante. Cuarto premio, John Coldo y Candy, y Urreta. Tercer premio, Prudencio Urquía y Diazábal, Guipúzcoa. Segundo premio, Marianela Vitorini de Cenoz. Pello, el pelotari. Y primer premio campeón de la sección, Juan Antonio Ustarro de Senosiain. Guai pasiko da bosgarren atalera, emiak 3 eta 4 urte tartekoan, eta saria emango du Miguel Oskariz, Nafarroako Aratxeko lehendakaria. Oten hasiko da bosgarren saritik, bosgarren saria Jose Antonio Sorbet, burutaingoa, Migueliko, haupa, txalo handi bat. Oide sasoia, adinoztan. Laugarren saria, Jesus Ostiz, Olagukoa. Hirugarren saria, Jonkondo Bikandi, Judetakoa. Bigarren saria, Prudencio Urquía, Idiazabal. Eta lehenengo saria eta txapelduna, Marianela Vitorini, Zenozkoa. Pello. Eta hemen digoiti, saioetan hasite, badago beste sari bat, ematen dena behi ume gehien egiten duena, ez? Eta onduen sario edu Juan Luis Irazolak, Maiabikoak. Txalo handi bat. Seguimos con las hembras de sexta sección, hembras paridas de 4 a 6 años. Entregará los premios uno de los colaboradores, sin los que esto tampoco sería posible, Fermín Barazábal de Azpilicueta. Quinto premio para Asier Bilbao Gárate de Durango.
El cuarto para Marianela Vitorini, dice no, Pello. Tercero, Isabel Ibarrola, Azoz. Segundo premio, Carlos y Laura Oroz, de Villanueva de Arce. Primer premio y campeón de la sección, Gregorio Iraola de Arraiz. Oye, pues sí que son productores estos, ¿eh? Bueno, y el premio a la mejor reproductora en esta sección a una hembra de 6 años con 4 partos para Ricardo Palacios de la Cunza. Otro zagalito. Guain pastikoara zazpigarren atala, behiak 6 eta 8 urte artean, eta sari emango duna Albano Galde, laguntzale bat. Eta nekazari ere bai. Ona hasiko da 5. saritik. Eta 5. sariko txapelduna da Isabel Ibarrola, Azoz. Laugarren saria Leire Mundarain, Orozkokoa. Hirugarren saria Ricardo Palacios, Lakuntzakoa. Txaula hunde handi bat. Bigarren saria, Joseba Dekalde, Zeanuri. Ta lehenengo saria eta txapelduna talontekoa, Jonkondo Bikandi, Judeta. Eta atalonteko saria behi hobeena gehiena umetu dena, berriz ere Joseba Dekalde, Zeanuri. Vamos por la 8ª sección, hembras paridas de 8 a 12 años. Entregará los premios Juan Cruz Iriarte, concejal del Ayuntamiento de Baztán. 5º premio, Carlos y Laura Oroz, Villanueva de Arce. Va a ser que tenemos el futuro asegurado, ¿eh? Cuarto premio, Isabel Ibarrola, Azoz.
Tercer premio, Giancollo Vicandi, Iurreta. Segundo premio, Juan José Urteaga, Cestoa. Evidentemente no viene Juan José, viene la heredera. Y primer premio de esta sección para Gregorio Iraola de Arraiz. Y la mejor reproductora de esta sección para Ricardo Palacios de la Cunza. Guain pastikora behatzegain atala, eta hori dire behiak 12 urtetik goitikoak, eta sari emango du Gernikako alkatea, Jose Mari Gorgoño. Orduen hasiko gara 5. saritik, eta hori izango da Maianela Vitorini zenozkoa. Laugarren saria, Isabel Lagunaga, Aldaiozkoa. Hirugarren saria, Leire Mundarain, Orozkokoa. Bigarren saria, Isabel Ibardola, Azoz. Eta lehenengo saria eta atalagunteko txapelduna, Carlos eta Laura Oroz, Villanueva de Azen. Eta atalunten behi hoena alatzea egiten, Carlos, berriz ere, Carlos eta Laura Oroz. Beha, Pantxo, Villanuevaka. Bueno, y se acabaron las hembras y pasamos a la sección de machos. Sección 10, machos hasta 24 meses de edad. Entregará estos premios Carlos Miranda de Pienso San Cristóbal. El quinto premio para Carlos y Laura Oroz de Villanueva de Ace. Cuarto premio, Isabel Laurnaga, Arrayoz. Tercer premio, Giancollo Vicandi, Iurreta.
Segundo premio para Isabel Ibarrola Azoz. Y primer premio y campeón de la sección, Asier Bilbao Gárate, de Durango. Guain pastikora, amikagarren atala. Zezenak 2 urte eta 4 urte tartean. Sari emango duna Santiago Villares. Urezubiko alkatea. Eta kolaboradora ere bai. Bosgarren saria, Teodora Michelena, irudita da. Laugarren saria, Joseba Dekalde, Zeanuri. Bigarren saria, Isabel Ibarrola, Azoz. Bigarren saria, Jonkoldo Bikandi, Judetakoa. Venga, Jon, haupa. Eta lehenengo saria eta atalunteko txapelduna, Asier Bilbao, Durango. Eta guain pastikora azken atala, 12. Zezenak 4 urtetik goiti, eta sari emango duna Nafadoko konsejera Isabel Lizalde. Atalunten daude 4 sari, eta hauden 4. saria izango da Teodora Michelena, iruditakoa. Hirugarren saria, Gregorio Iraola, Adaiz Ozkin. Txalo handi bat. Bigarren saria, Isabel Launaga, Daioz. Eta lehenengo saria eta atalunteko txapelduna, Garikoiz Nazabal, Zaldibikoa. Opa, Garikoiz. Bueno, y alguna vez acabadas las secciones del concurso morfológico, vamos a decirlo así, vamos a dar los premios especiales que cada año damos y que reflejan o bien características muy típicas de nuestra raza o trabajo que se hace en las explotaciones durante el año para que todo esto sea posible. ¿Qué sería una pirenaica sin su cabeza? Pues nada, ¿verdad? La cabeza de la pirenaica, esa que lleva alta porque no tiene nada que avergonzarse. Pues el premio a la mejor cabeza de este año es para Joseba Recalde, de Zeanuri.
Se lo va a entregar Javier Iñiguez, presidente de Aspira. Otros premios importantes que damos, los mejores animales hijos o productos de la inseminación artificial. Ya veréis que hay algún otro premio de la inseminación, le damos mucha importancia, ya os lo expliqué ayer en la plaza. La inseminación artificial, aparte de ser la técnica reproductiva que permite difundir lo más posible aquel animal que se selecciona como mejor, nos permite conectar las ganaderías unas con otras para poder hacer valoraciones genéticas. Es una práctica muy interesante que hay que practicar más. El macho mejor procedente de inseminación artificial es el de Juan Luis Irazola de Mayavia. Va a entregarle el premio la consejera. Si le hemos dado al macho, también a la hembra. La mejor hembra procedente de inseminación, hija de inseminación, para Isabel Ibarrola de Azoz. Y le va a hacer entrega del premio Joseba Otondo. Hemos dicho que hacemos valoraciones genéticas. Eso se hace para sacar lo que se llama índices genéticos, que es aquello que el animal transmite a su descendencia, pero que no lo vemos. Es lo que está en la herencia, que se suele decir. Nos fijamos si un ternero pesa mucho, pesa poco, si es grande, si es bonito, pero se supone que eso es debido a algo genético que transmite a su descendencia. El calcular esos valores le llamamos nosotros índices. El macho con mejores índices genéticos del concurso que transmite a sus descendencias es el de Gregorio Iraola de Arraiz Orquín. La hembra con mejores índices, la hembra que mejor va a transmitir, en esta ocasión es para Prudencio Urquía de Idiazábal. Y va a entregarle el premio Fermín Barazábal, colaborador. Estamos en Baztán, no nos podemos olvidar, y por hacerles unos premios específicos para los de aquí, que también nos acogen, le damos un premio al mejor macho y la mejor hembra de Baztán. El mejor macho en esta ocasión, que entregará su alcalde Joseba Otondo, es para Isabel Laornaga de Arrayoz. Y la mejor hembra del Valle de Baztán, que lo va a entregar otro concejal, Juan Cruz Iriarte, será para Isabel Laornaga, también de Arrayoz. Como hemos hablado, vamos a premiar a la explotación que más ha utilizado la inseminación artificial en su casa. Y para que veáis el trabajo que supone y la importancia que puede tener, esta ganadería no tiene toro de monta natural y tienen 250 vacas en casa. 100% de inseminación.
y 250 y tantos terneros. No os penséis que por eso no siguen. El premio para la inseminación es para los hermanos Íñiguez de Zudaire y les va a hacer entrega del premio José Mari Gororo, alcalde de Guernica. Aquí viene. Otra cosa importante, estamos produciendo carne. Productividad. No solo vale que la vaca sea bonita, tiene que producir, nos tiene que dar terneros. Premio a la fertilidad de la explotación, a la que más terneros ha tenido en proporción a las vacas. En esta ocasión es para Sociedad Civil Irigoyen Recarte de Arizcún. Aquí viene Javier. Un fuerte aplauso. Va a entregar el premio Santiago Villares. Y como también habréis podido degustar todos antes la ternera de Navarra, que tan buena producimos con nuestra raza, vamos a dar 2 premios que siempre los otorga Ternera de Navarra, la IGP, a la que pertenecemos casi todos. Entregará los premios su presidente, Miguel Ozcariz, y vamos a dar 2 premios. Estos son aquellos ganaderos que durante el 2015 más canales han comercializado selladas por la IGP, con mayor proporción de conformaciones ES y US. En estos 2 casos el 100% de las canales eran de estas 2 categorías. El mejor de ellos y el primer premio es para Sociedad Civil Juan Pérez Mandacen Elías de Garralda. Es Elías, no es Bisbal, ¿eh? Pero podéis aplaudir igual. Y el segundo premio que entrega la Ternera de Navarra es para Jesús Mari Zabaleta de Aibar. Aquí viene Jesús Mari. Bueno, y el último premio que damos este año, bueno, penúltimo creo. El premio que os acordáis pusimos en honor a aquel gran ganadero, gran amigo y colaborador que tanto nos ayudó y que le pusimos su nombre al premio, Premio Bibi. Va a hacer entrega a su hermano Julián y este año es para el mejor ganadero de Baztán, que es Isabel Laornaga de Arrayoz. Fuerte aplauso. Bueno, y he dicho que era el penúltimo porque se nos ha quedado un cencerrico ahí que colgado sin dueño y bueno, pues como muestra del agradecimiento a lo bien que nos han acogido todos estos años, que esperemos sean más, se lo vamos a entregar desde Aspina al alcalde de Elizondo, pues para que tenga un recuerdo. Ahí se da. Un fuerte aplauso. Bueno, pues ya hemos terminado lo que son la entrega de premios. Nos falta solo la rifa, que todos estos chicos están esperando con tanto ánimo. Vamos a ver si las colaboradoras nos traen los boletos, que esperemos continúe y se pueda mejorar. A ver, ya tenemos el primer premio. 2375. 2375, 2375.
El premio para la novilla, 23,75, 2.375. Segundo premio, a ver. 1, 2, 6, 9. 1.269, 12,69, 1.269. Segundo premio. El tercero, para Laurens. 1, 8, 8, 8. El inocente, 188, 1.888. Cógele. Cuarto premio. Lau, hiru bost. 44,35. 4.435. Y el quinto, 5, 8, 2, 6. 5.826. Bueno, pues que sepáis que estos números los colgaremos tanto en la página web del Ayuntamiento como en la de la Asociación de Pirenaico. Publicaremos con los premios en la prensa y estarán disponibles en el Ayuntamiento. Ikusi duzuen bezala asteburu honetan Elizondoko Behi Pireneika arrazako lehiaketan izan du gara. Erreportai zabala prestatu dugu, espero dugu gustokoa izan duzuela eta irudietan ikusten den bezala zein da Pireneikoa ikusteko pollita da eta jateko are pollitakoa, are goxoagoa. Beraz, badakizue dioten bezala guztiok gure eskutxoa botatzen aldugu bertako produktuak jatez eta zueri nola ez eskerrak eman beti bezala gurekin izateagatik eta beste bat arte ondo izan.